Kaixo, ongi etorria La Loca de la Casaren kakoratz lanean hasteko online kurtsoaren 13. eta azken gaira. 13. eta azken gai honetan tunesiar kakorratzarekin arituko gera eta lehenik erakutsi nahi dizut nola gelditzen den teknika honekin landutako emaitza. Hau izango litzateke puntu arrunta, horrelako itxura dauka, oso itxia da, oso ondo tapatzen du, ez dauka zulo handirik, eta ondoren jersey puntu hau, badirudi bi orratzez egindako lana dela, baina tunesiar kakorratzarekin egina dago. Eta nolakoak dira tunesiar kakorratzak? Bi motatakoak daude. Alde batetik, punta batean kakorratza dutenak eta beste aldean tope bat dutenak, eta bestetik bi aldeetan kakorratza dutenak. Hau bezalakoa, ikusten duzu? Hemen punta batean eta hemen bestean. Hauek bi harirekin lantzeko edota borobilean lantzeko erabiltzen dira. Eta besteak, puntada arruntarekin edo ari batekin bakarrik lantzeko. Orain ikusiko dugu nola lantzen diren. Tunesiar kakorratza lantzerakoan, oinarrizko puntu hau ikasiko dugu lehenengo. Hasteko, modul zuzenean edo lantzeko ikasi dugun kakorratz arruntean ikasi dugun teknika bera erabiliko dugu. Hau da, eraztun edo korapiloa eta katetxoa. Nik kasu honetan 10 katetxo egingo ditut, baina nahi dugun edo proiektuaren zabaleraren neurriko katetxoa egin marko genuke. 3, 6, 7, 8, 2 gehiago, eta abiderako 10 puntu hauek prest ditugu. Honeraino, kakorratz arruntarekin lantzen dugun teknika berdina erabili dugu. Orain, orokorrean, beste kakorratzarekin lantzen dugunean, egiten duguna, kakorratza sartzea, aria hartzea, eta hauek bi ixtea da, ezta? Kasu honetan ez ditugu itxiko, baizik eta hemen utziko ditugu, eta hurrengo katetxora joango gera. Aria hartuko dugu, eta berriro ere, itxi beharrean hemen utziko dugu. Hurrengo katetxoa hartuko dugu, aria hartu, eta hemen daukagu. Hurrengoan horrelaxe. Eta horrela jarraituko dugu 10 katetxo, 10 katetxo baldin baditugu, 10 eraztun eduki arte. Orain 7 ditugu, beste 3 falta zaizkigu. Eraztuntxo bat, katetxo bakoitzeko. Eta horrela, prest ditugu 10 eraztunak. Kakorratz tunesiarrarekin lantzerako orduan, gomendatzen dizkizut bi gauza hauek. Lehenik, kakorratza artillearen etiketan gomendatzen digun zenbakitik bat gehiago edo bat eta erdi gehiagokoa aukeratzea. Eta lantzen dugun lan guztia, hau da, eraztunak eta korapiloak nahiko aske egitea. Ez ezazu artillea gehiegi tiratu. Askoz ere erresagoa izango baita. Orain, puntu hauek ixteko egingo duguna da lehenengoa beti bakarrik itxiko dugu, bilduko dugu. Eta hemendik aurrera guztiak binaka bilduko ditugu. Horrela. Aria hartu eta binaka bilduko ditugu. Horrela. Aria hartu eta binaka biltzen joango gera. Horrelaxe. Eta horrela, amaitu dugu lerroa.
Eta ikusten dituzu nola gelditzen diren, zulotxo batzuk, eta eraztun hauek oso argi ikusten dira. Orain, hurrengo bueltan, lehenengo eraztuna libre utziko dugu, eta bigarrenetik kakorratza pasako dugu horrela, horizontalean. Eta hortik, aria hartuko dugu, eta eraztuna hemen utziko dugu. Berriro ere, kakorratza, hemendik pasako dugu, aria hartu, eta horrela jarraituko dugu. Berriro ere, 10 eraztun montatu arte. Kakorratza, hemendik pasa, eta horrelaxe. Oso teknika erresa da, eta emaitza oso polita benetan. Horrela, aria hartu, eta goruntz, eramango dugu 10 katetxoak, eraztuntxoak eduki arte. Hortxe ditugu 10, eta ikusten dugu nola gelditzen den aurreko lana. Orain berriro ere, gogoratu lehenengo eraztuna bakarrik itxiko dugu, eta hurrengoak binaka. Horrelaxe, binaka, horrelaxe. Eta horrela jarraituko dugu, berriro ere lerroa amaitu arte. Eta orain ja, errepikatzea litzateke prozesu berbera. Gogoratu lehenengo katetxoa libre uzten dugu, eta hemendik aria hartuko dugu, eta hortxe hurrengo eraztuna. Berriro ere, katetxoa atera, horrelaxe. Eta hortxe, ikusten, eraztunak montatzen joango gara. Beti, modu honean, ari honen azpitik, pasa, ari hartu, eta eraztuna montatuz. Horrelaxe. Eta puntuak ixteko, berriro ere, beti lehenengoa bakarrik itxiko dugu, eta hurrengoak binaka. Horrelaxe. Aria hartu eta binaka, bilduko ditugu, horrela, binaka, eraztuna. Eta, iritsi gara, 3. lerroko, ia amaierara edo erdira. Zergatik, zulotxo batzuk gelditzen diralako, eta oraindik buelta hori hemen behar dugulako. Orain, gure lana itxi egin nahi dugunean, ezin dugu horrela utzi, zuloak gelditzen direlako, baina ezin ditugu ere 10 montatu, ze bestela, 10 horiek hemen gelditzen dira eta ezin dira itxi. Beraz, egingo duguna hurrengoa da. Gogoratu lehenengo katetxoa libre uzten dugu, bigarren aritik pasako dugu, aria hartu, eta oraingo honetan, eraztuna hemen utzi beharrean, irristatu egingo dugu, lehenengo eraztunaren azpitik. Berriro ere aria hartuko dugu, eta berriro irristatu egingo dugu. Aria hartu, eta irristatu. Eta horrela ikusten duzu, nola hemengo aldean katetxo modukoak gelditzen direla, eta lana ondo itxita gelditzen da. Beraz, berriro ere, eraztuna irristatu egingo dugu. Horrelaxe, eta ikusiko dugu nola gelditzen den. Horrela, irristatu, azkenekoa. Gogoratu, beti atzeko aldean azkeneko hau hartzen, bestela 10 puntutik gutxira pasako gara, eta horrek
lana txikitu egingo du. Ba, iritsi gera. Begira nola gelditzen den. Lana, kurba pixka bat hartzen du, zaitez larritu, kurba hori ikusten dut baldin baduzu, normala da. Eta bideo honen amaieran erakutsiko dizkizu trukito txiki batzuk kurba hori ekiditeko. Dena den, kakorratza gomendatzen duten tamaina baino pixkat handiago aukeratzen baduzu eta puntuak nahiko aske lantzen badituzu, kurba hau askoz ere txikiagoa izango da. Bueno, orain ikasiko dugu kakorratz tuniziarrez jersei puntua egiten. Horretarako, hasteko modua arrunta bezala izango da, da katetxoak. Kasu honetan, 10 katetxo egingo ditut, froga moduan. 5, 6, 7, 8, 9, eta 10, baina, zuk egin beharko zenituzke, zure lanaren zabalerak behar dituen haina. Ados? Orduan. Hasteko modua, berdina izango da, bai katetxoarekin eta bai lehenengo bueltan. Hau da, kakorratza sartuko dugu, ari hartu eta eraztunak hemen utziko ditugu. Kakorratza hartu, eraztuna hemen utzi. Kakorratza sartu, ari hartu eta jazta. Horrela, 10 puntuak montatuak edo kakorratzean ditugun arte. 6, 7, 8, 2 gelditzen dira, 9 eta 10. Horrelaxe hemen ditugu 10 eraztunak eta ixteko modua ere puntu arruntean bezala egingo dugu. Gogoratu, lehenengo eraztuna bakarrik itxiko dugu eta ondoren binaka, itxi egingo ditugu. Horrela, gogoratu beti estutu gabe lantzea, beti emaitza askoz hobea izango da. Eta orain hasten dira aldaketak. Orain arte ikasi dugun moduan, lehenengo puntua libre utziko dugu, eta puntu arruntean hemendikan pasatzen dugu kakorratza. Oraingoan hemendikan pasako dugu, baina ondoren zulotxo bat dago, hortikan kakorratza sartuko dugu. Hortik aria hartu, eraztuna ezkerrean utzita, eta hemen utziko dugu eraztuna. Berriro ere, hemendik pasa beharrean, atzeraka joango gera, eta atzetik ekarriko dugu eraztuna. Beraz, hemendik pasa beharrean, atzeraka joango gera, eta hemendik ekarriko dugu eraztuna. Berriro ere, atzetik. Oso erresa da. Ikusten duzun bezala. Eta hau da, prozesu honen aldaketa bakarra. Hemendik aria hartu beharrean, aurretik, orain, atzetik hartuko dugu. Oso erresa da. Horrelaxe. Eta, hau da azkenekoa. Eta hementxe ditugu berriro ere, 10 puntu horiek. Ixteko modua berdina izango da, gogoratu lehenengoa beti bakarrik, eta binaka itxiko ditugu horrelaxe. Horrelaxe. Eta hortxe, amaitu dugu lerroa. Errepikatuko dugu berriro, gogoratu lehenengo eraztuna libre utziko dugu, bigarrenetik pasako gara, atzeraka sartuz kakorratza, eta goruntz jarriko dugu eraztuna. Eta hor, kakorratzan jarriko ditugu bata bestearen atzetik. Horrelaxe, gogoratu hemendik pasa beharrean, atzerak eramango dugu, berriro ere,
lana erresteko, gogoratu ere, eraztuna, etiketan gomendatzen den tamainatik zenbaki terdi gora jartzen badugu, askoz ere erresago egingo zaigu. Eta asteko gomendatzen dizut ere ari eta kakorratz potoloa erabiltzea, kakorratz arruntarekin bezala, horrek ere lana errestuko dizulako. Eta hortxe, ikusten duzu nola formatzen den ja jersei puntua. Badirudi bi orratzekin egina dagoela, edo ezagutzen ditugun jersei puntu hori. Gogoratu izteko, beti, lehenengo eraztuna bakarrik, eta orain binaka itxiko ditugu, horrela, eraztunak binaka itxi edo bildu, horrelaxe, eta hortxe. Orain, lana izteko prozesua, ikasi duguna bezain berdina da, bakarrikan aldatzen dena, da kakorratza hemen aurretik pasa beharrean, atzerak hartuko dugula, orduan, orain, irristatuko dugu, kakorratza sartu, ari hartu, eta irristatuko dugu. Eta horrela, lana itxita geldituko da, eta ikusten duzun bezala, katetxo hauek gelditzen dira ertzetan. Berriro ere sartuko dugu. Horrela, ari hartu, eta irristatuko dugu. Eta azkena, horrelaxe, eta begira, nola amaitu dugun lana, katetxo hau gelditzen da ertzean, eta ikusten duzun moduan emaitza, jersei puntua litzateke. Orain, ikasiko dugu tuniziar kakorratz honekin bi ariekin lantzen. Honek bi punta ditu, eta ikusiko dugu orain nola lantzen den. Ikusten duzun bezala, kasu honetan bi koloretako ariak erabili ditut ezberdintasunak argi ikusteko. Lana bi aldeetatik ikusti daiteke, bakarrikan alde batean kolore batek izango duela indar gehiago, eta beste aldetik beste koloreak. Kolore berdinarekin ere landu daiteke, baina, nik hauek aukeratu ditut argi ikus dezazun nun dauden ezberdintasunak. Beraz, has gaitezen. Tuneziar kakorratza bi kolorekin lantzeko orduan, hasteko modua ikasi dugunaren berdina izango da, hau da, 10 katetxo egin ditut, eta bakoitzatik bere eraztuna montatzen joan naiz, azkenekoa falta zait, 10 katetxo, 10 eraztuntxo eduki arte. Horeraino beste puntuak bezala egin behar dugu, eta oraingoan aldaketa. Hemendik hasi beharrean eraztunak isten, lanari eraztunaren beste aldera joango naiz, kakorratzaren beste aldera joango naiz, lanari buelta emango diot, eta hemen daukat ari urdina korapilo irristatu batean egina, eta hemendik itxiko dut lehenengo eraztuna. Eta ari hartuko dut, eta horrelaxe, eta binaka isten joango naiz. Horrelaxe, ikasi dugun moduan, baina ari urdinarekin. Lerroaren amaierara iristen naizenean, hendik tira egingo dut pixka bat, eraztuna bizteko. Orain, eraztunak kolore urdinean montatuko ditut, beraz, lehenengoa libre utziko dut,
bigarrena hartuko dut, eta hemendik goruntz. Horrelaxe. Kasu honetan, oso argi ikusten da puntu arruntean nola zein den puntuaren estruktura. Eta horrelaxe hartuko ditugu 10 puntuak. Hortxe. Eta hemen iritsiko naiz 10 garrenera. Hemendik hartuko dut azkeneko erastuna. Eta prozesua errepikatuko dut. Orain, hemendik ixten hasi beharrean, kakorratzaren beste aldera joango naiz, lanari buelta emango diot, ari txuria hartuko dut, eta lehenengo erastuna bakarka, eta hurrengoak binaka, bitzen edo ixten joango naiz. Horrelaxe. Eta orain, txuriarekin arituko naiz lanean. Horrelaxe, hemendik tiro egingo dut pixkatxo bat. Eta bigarren, orain puntuak txurian montatuko ditut, bigarren eraztunetik hasiko naiz, kasi dugun bezala, eta hemendik 10 puntu horiek montatuko ditut. Oraingoan, puntu txuriak. Horrelaxe. Horrelaxe. Eta hortxe. Listo. Eta orain, prozesua errepikatuko dut. Hemendik ixten hasi beharrean, kakorratzaren beste aldera joango gara, lanari buelta emango diogu, eta orain, ari urdinarekin hasiko naiz, erastunak ixten gogoratu lehenengoa bakarka, eta hurrengoak binaka bilduko ditut. Horrela. Eta, hemendik aurrera, prozesua errepikatuko dugu. Hemendik hasiko ginateke, pixkat tiro egingo dut, hemen. Orain, puntu urdinak jasotzen. Ikusten duzun bezala, puntu bakoitza hartzen dudanean, mugimendu hau egiten dut, erastunek bere tiro ez egiteko eta, pixkat solte egon daitezen, eta tamaina berean ere, ekilibratuak. Orduan, horrela, lerroa amaitu arte. Eta, 10 iristen garenean, berriro ere, kakorratzaren bestaldera joango ginateke eta hasiko ginateke txuriarekin ixten. Ikusten duzun bezala, hemen ja ikusten da emaitza, alde batetik txuriak du presentzia gehiago eta buelta ematen badiogu urdinak dauka presentzia gehiago. Kolore batekin egiten baduzu, testura bakarrik nabarmenduko da, baina ez da inbeste nabarmenduko kolore aldaketa, noski. Eta, bi kolorekin lantzeko, hau da, gelditzen den emaitza. Ixteko modua, bestearekin ikasi dugun modu berdina izango da. Eta, hau da, beste kakorratz tunesiarrarekin lantzeko beste teknika bat. Aurretik esan dizudan moduan, kurbarako tendentzia du normalean kakorratz tunesiarrarekin egiten dugun lana. Bere gainetik tolestu egiteko tendentzia dauka. Beraz, hau ekiditeko, esan dizudan bezala, beti kakorratza etiketan jartzen duen zenbakitik
bat edo zenbaki bat edo bat eta erdi gehiagoko kakorratza erabiliko dugu. Aria edo puntuak modu irikian edo suabean erabiliko ditugu, aria estutu gabe, eta ondoren, hau erabili ondoren, dena den kurba hori baldin badago, egin dugu duguna da ertzetan puntu irristatuaren lerro bat. Ikusten duzun moduan hemen egin dut, eta gutxitu egin da pilo bat kurbarako tendentzia hori. Puntu irristatu hauek egingo ditugu gehiegi nabaritzea ez badugu nahi, baina ertz polit bat egin nahi badiogu, kakorratze arruntez egin dezakegu puntu baxuak, puntu altuak, edo nahi dugun puntu bat, eta horrek ere kurba hori egitea egituko dio.